Egunon, Jerai. Kaixo, egunon. Bazteko eskatuko zut balorazio bat kopako sosketana. Kontentu gaude ez, gehien bat aukera desberdina genituen zozketa horretan, eta tokatu zaigu gertu dagoen talde bat ez. Oso garrantzitsua guretzako, ze astean zehar jolastu beharko dugu, eta ez da berdina Lorroñora jutia, edo Espainiako beste puntu batea, edo Kanarieta ere juteko aukera bat zegoen. Alde hortatik kontentu, hortik aurrera, aurkari gogorra, aurkari zaila, nun ezagutzen gea, ez bakarrik orain dela bi demoraldi aurka jolastu genuelako, aurre demoraldian ere elkar jolasten dugu urtero, ondo egiten ari dira gauza behaien ligan, hor goran daude, gol gutxi jasotzen duen taldea, kanporaketa zaila izango da, baina, bueno, oraindik pixkat urrungeatzea, baina partido hori gerturatzen danean ilusioarekin hartuko dugu, eta helburua izango da, kanporaketa pasa, eta beste bat jolasteko aukera izan egu berritan. Eta jale garanoia gainera beharra dagoela, ez? Ez dakit zelan dago taldia, beti galdetzen dutzut bajen aldetik, baina oin batez be animo aldetik zelan dago taldia. Ez, taldea ondo dago, hau azken finean futbola da, denboraldia oso luzea da, emaitz desberdinak lortzen ditugu denboraldian zehar, hasieran 2 partidu irabazi, orain 4 galdu, baina taldea igual dago, ez? Eta horrela gomar gara. Lanean zentratuta, partiduak alik eta hobekien prestatu, alik eta hobekien gero partiduan saiatu plasmatzen, uste dut lehenguan partido oso ona egin genuela, emaitzarik ez genuela lortu, baina gauza asko hartu ditugu partidu hau prestatzeko, adibidez aurkarian zelaian asko jolastu genuen, presio altuan ondo ginen eta esfortzuak errepikatzeko gai izan ginen, baloiarekin ere aurkarian zelaian ere jolastu genuen, behaien transizioa kontrolpean izan genituen, gauza asko egin dituen ondo, emaitza kenduta, baina hortik aurrera, lasaitasunarekin, ze badakigu hau luzea dela, bai gaudela gogotsu partidontako, ze uste dugu eta kapaz garela partidon bat eta maitz positibo bat ateratzeko, eta paroi horretara garaipenarekin jutea, zergatik ez. Partido guztiak dira irabaztekuak, dana dauz azpimarratuta, baina imaginatzen dut hau, fluoreszentziakin eta guzti ongo dela, ez, aurkari zuzena, teoriaz, bola da txarran, eurek datoz lehenengo garaipena ospatuta gero, etxian, paroiaren aurretik, ez dakit, baldintza guztia dauz, partida oso berezia izateko, oso garrantzitsua, ez? Bai, esan dezun modua, baina gu garrantzi eman behar diogu partidu guztia hiri ez, bai lehen urtean eta bai aurten zehazken finean ez dakigu nun dauden puntuak, ez dakigu zenolako garrantzi izango duen partidua, ez bakarrik puntu aldetik, baizik eta golabera aldetik ere bai, baina egia da, Depor talde berria dela Liga F-en, aurkari zuzena izendatu dezakegula, zergatik etxean jolasten dugu eta behaiek kanpoan, eta bai Atletik, Levante, bezalako azken bi taldeak Ipuruara etorri direla, pentsatzen dugu bere helburuak hor goran egotekoak izango direla, baina Depor uste dut bai dala aurkari zuzena eta partiduak garrantzitsua dela guretzako elkar asko ezagutzen gera ere, bigarrengo mailan burrukan ondu ginen igoerangatik, gu lortu genuen, behaiek ez, behaiek lehen urtean lortu zuten, denboraldi oso ona eginez, aurten ere oso ondo ari dira lehiatzen hasieratikan lehenengo mailan, eta berriz aurpegiak ikusten ditugu ez, aurre denboraldian ere jolastu genuen, aurre denboraldiro jolasten dugu ere bai, iren ere ezagutzen dut eta estima handia diot ere, hasi que igandean partido berezia eta partido soloiatua segurazki. Hori galdetu behar ontzun azteko, ze partido mota espero dozu? Bi talde desberdinak gera, joku ereduan, baina uste dut bi talde oso lehiakorrak ez, bakoitza bere gauzekin,
baino beti izan dira partido lehiatuak, bigarrengo mailan abengondon bat eta bat egin genuen, etxean bat eta huts irabazi, aurre denboraldian ere beti emaitz itxiak dira, berdinketak, bi bateko garaipena gure aldera, partido berdintxua, ez? Berdintxua, lehiatua, nun behaiek beraien jokua nahiko dute egin, eta gu gurea. Hortik aurrera ikusiko dugu abertze joku ateratzen da irabazle ligandean. Berdin segitzen dugu, así que ja puntu honetan itxengo dugu, ze ja paroia dakagula, astebete gehiago irabaziko dugu, eta gainera gero azaroan eta abenduan, pentsatzen dugu kopako kanporaketa badakagula, pentsatzen dugu ere bai bigarren kanporaketa bat nahi degula, orduan hor partido asko egongo dira eta itxarongo dugu ja.